Asteazken honetan Prestik 12 gazte lanbideren Bizkaiko azokaren lan poltsan izan emateko epea ireki du Bizkaiko Foru Aldundiak. Izan ere inguru geografiko hurbileko 10 enpresak 40 lanpostu eskainiko dituzte. Azoka Bilboko Euskalduna jauregian egingo da azaroaren 5 eta 6 eta hautaketa prozesua azokak diruen bitartean egingo da. Horretarako aurretik irubebikoitza.prestik.net horrian eman behar da izena. Hautagaiek interneten aurkeztutako datuak kontuan hartuta, hasierako hautaketa prozesu bat egingo da eta azokan aurrez aurreko elkarrizketa egingo dira Bizkaiko Foru Aldundiaren estanean. Ingeniaritzari lotutako tituladunak dira gehien eskatzen direnak, hala ere beste postu batzuk eskaintzen dira lizentziatu, diplomatu eta goi mailako hezkuntza zikloko pertsonentzat. Sektorea kontuan hartuta hauek dira nagusi: industria, informazioaren teknologiak, garraioa eta komunikazioak, zerbitzu profesionalak eta energia berriztagarriak. Eskaintza guztiek badute eskakizun komun bat: Prestik 12 azokan eskaintzen diren 40 lanpostuetako hautagai guztiek prest egon behar dute kanpora joateko.